Gipuzkoa Europako eremu estrategiko batean kokatuta dago. Euskal Herriko bihotzean, arku atlantikoko eragile ekonomiko nagusienak biltzen dituen nodo baten erdigunean. Ondo konektatuta dagoen eta garraio naiz komunikabide sare bikaina duen lurraldea. Industria ardatz duen lurraldea da Gipuzkoa. Erakunde publikoen, entitate publiko-pribatuen eta ikastetxeen xedea da, sare produktiboaren sorrera eta garapena albidetzea. Aurreratua, kalitatekoa eta lehiakorra den industria sektorea, esportazio ahalmen handikoa. Gipuzkoa jakintzaren eta berrikuntzaren lurraldea da. Lehen mailako ikerketa zentroen, parke teknologikoen eta berrikuntza zentroen sarea duena. Ikerkuntza eta garapena eta industria aurreratuan inbertitzen duen lurraldea. Jakintzaren sorreraren eta transferentziaren arteko erlazioa, nazioarte mailan ezaguna den zientzia eta teknologia sarean oinarritua. Horrez gain, Gipuzkoako administrazioak araugintzako eskumenak ditu, eta horrek aukera ematen dio zergen alorretik ere, enpresen ekonomia sustapenaren alde egiteko. Kontrastez beteriko lurraldea da, tradizioa eta modernitatea elkarren osagarri, eta bizikide dira Europatik mundu osoari begira dagoen gizarte honetan. Gipuzkoa. Kultura eta hizkuntza propioak, mundu mailan ezaguna den gastronomia eta lehen mailako gizarte zerbitzuak dituen lurraldeak.